Bueno, eta azkenik 5 urteko gelako proposamena komentatuko dut, bai, kasu honetan ere ipuin berdina erabiliko dugu, bai, eta 5 urterekin landuko ditugunak, alde batetik kontzientzia lexikoa da, hitz luzeagoak erabiliko ditugu, kontzientzia fonemikoarekin hasiko gara, eta azkenik hiztegia eta gaitasun narratiboak. Hiru gauza horiek alorroiek, bai? Beste kasuetan bezala, bai, ipuina kontatuko dugu, bai, gure modura, gura dugun ipuina, aukeratuko dugu, eta ipuina bukatzerakoan, bai, hiztegi lanketa ingo dugu. Hiztegia eta gaitasun narratiboa. Orduan, 4 urtekin bezala, sustantiboak, adjetiboak, aditzak eta kontzeptuak aukeratu ahal ditugu. Egunero, egun batean, sustantiboak beste baten, kontzeptu bat. Hurrengoan, aditz bat, eguneko hitz bat. Eta kasu honetan adibidez landu balditugu, epel, bai? 4 urtekin hotz planteatu dugu, 3 urtekin elurra, orain epel, hitz pixkat zailagoa izan daiteke. Aditza, galdu, bai? 4 urtekin sartu esan dugu, bai? Sartu egiten dira animaliak eta askotan errepikatzen da, baina galdu behin agertzen da, galdu du. Bai? Orduan guk 5 urtekin hitz pixka zailagoa sartu dezakegu galdu, eta kontzeptu bat adibidez bitartean, bai? Animaliak eskularru barruan dauden bitartean, baserritarra ekurra jasotzen ari da, bai? Kontzeptu, denborazko kontzeptu bat. Eta zer egingo dugu, bai, ipuina kontatu, eta hitz hori, bai, demagun galduko dugula gaur, bai? Orduan, ipuina kontatzen dugu, eta galderaren bat egiten dugu, eta zer gertatu zaio baserritarrari? Eskularrua galdu du, bai, orduan ja galdu hitzera goaz, bai? Zer da galdu? Zer gertatzen da zerbait galtzen dugunean, gure emozioak triste jartzen gara, asarratzen gara, bilatzen saiatzen gara, zer da galtzea? Bai, gauza bat daukagu, eta gero gauza hori ez daukagu. Desagertu egiten da, nonbaiten uzten dugu, erortzen zaigu, bai, orduan pixkat, goaz definizio txiki bat egiten, edo deskribapen txiki bat. Eta hori eta gero, esaldiak egingo ditugu. Bueno, baserritarrak eskularroa galdu du. Errepikatuko dugu, baserritarrak eskularroa galdu du. Zenbat hitz ditu? Eta txalotzen ditugu, baserritarra eskularroa galdu du. Horian, kontzientzia lexikoa landu dugu, eta baita ere entzume memoria. 4 hitzetako esaldia gogoratzen ari dira. Gogoratu irakurtzeko, ulertzeko, gogoratu behar dugula irakurtzen ari garen guztia. Eta ume askoi hori zaila egiten zaie. Orduan, horrekin aia guzti hori lantzen. Eta, bueno, egin dezakegu esaldi bat edo bitxalotu, eta gero guk, galdurekin esaldi ezberdinak ingo ditugu, eta beraiek lagundu esan aldizkigute, guk lagundu aldiegu, egoera ezberdinak tan erabidezakegu, badibidez, futbolean ere gertatzen da, Realak partidua galdu du, bai? Nik pilota galdu dut, eta orduan kontestu ezberdinetan erabiltzen dugu hitza, bai? Hori izango zen, ipuina eta gero, 5-6 minutuko lanketa bat, hiztegiarekin, kontzientzia lexikoarekin eta narratibarekin, bai? Eta orduan, bakarri falta zaizkigu, beste 5 minutu da, kontzientzia fonemikoa lantzeko. Kontzientzia fonemikoa zer da, 4 urtekin silabak landu ditugu, eta orain fonemak landuko ditugu, bai? Adibidez, 4 urtekin bezala programazio bat dago, Julian Palazonek proposatu duen orden batekin, hemen ere hasiko gara soinu jarraiekin, luzatzen diren soinuekin, eta joango gara gero zailagoak egitera, horiek ez dira luzatzen. Orduan, programazio taula bat jarri dizuet, bai, proposamena da, eta egiten duna da ziklikoa, zer da, 3 soinu, saio baten lantzen du, gero, bigarren egunean, 3. egunean, hori 3 aldiz. Orduan, 9 egunetan egiten dugu 3 hoien lanketa jarraian, bai, programan dago, taulan dago. Eta orduan gaur demagun bigarren saioan gaudela eta soinuarekin gaudela, emerekin, bale? Orduan, saiatzen naiz, hasten gare zaltenean kurso hasieran saiatu hitz laburrak, 2 silabakoak egiten. Gero jongo gea luzatzen. Kasu honetan, soinuarekin, ez dut ezer topatu laburra, eta zer egiten dut? Bale, txakurrari milu deituko diot. Bai, zuek soinu horrekin, pertsona baten edo animali batei izena jarri aldioz. Bai, eta hola aprobetsatu hori lantzeko txakurra milu deitzen da, eta ipuinan ja kontatu duzu milu deitzen da. Eta orduan, milu, zein da lehenengo soinua? Bale, milu, eta lantzen dugu, komentatzen dugu zein da bere lehenengo soinua. Bale, eta orain,
laurtekin bezala identifikatu behar dugu. Adibidez, rrrr soinua dago milu hitzean, rrrr, milu, ez dago, soinua dago milu hitzean, milu, badago, ez, lagundu kinestemekin hasieran, ze fonemiko hasieran zaila da. Bale, badago, soinua, milu, badago, ez, bai, jakin estema ikusten ari eta errezagoa zaie. Bai, gero egin dezakez, badago lu soinua, ja barruko soinuak, bai, mi, lu, oso ondo, bai. Orduan hori da, lehenengo, bai, identifikatzen dugu, aber dagoen guk esaten ditugun soinuak, aber dauden. Bigarrena, pixka zailagoa, nik hautatzen zuen lehenengo artikulemak imprimituta ukitzea, hau dira hondiak, badaude hor jarri zut esteka bat txikiagoak ere, eta nik ingo dute bikoiztu, bai, artikulema guztia bi aldiz. Orduan ze batzutan bi daude, bia, bai, eta orduan milu, bai, bilatzea eta jartzea hemen lurrean, ba, ahoarekin, bale, hasieran batez ere. Ia beti, kurso bukaera arte saiatu jartzen ze ume asko zaila ingo zaie irudirik gabe. Bale, horren guazen ikusta zen basoinu daude milu hitzean, bai? Orduan ikutzen dugu lehengo aurpegia, lehengo ahoa da, bai? Lehengo soinua zein da? Bai? Bigarrena? Hirugarrena? Eta azkena? Zenbat soinu daude? Bat, bi, hiru, lau. Guazen esatea soinu bakoitza. Berriro, Eta nahi badezu ikutu aldituzue lehengo hau, eta gero aurpegiak, artikulemak. Dena batera esango dugu? Milu, lau soinu dauzka milu, oso ondo, bai? Eta ja, hau izango zen segmentazioa, segmentatu dugu hitza, bai? Hitza fonematan, eta ingo dugu integratu, bale, hori esango dizkizuet hitzak, eta bera asmatzen duzuen ze hitzen. Soinuak barkatu esango dizkizuet. Hasi berdinarekin. Ze hitz esan dut? Milu, oso ondo. Eta orain, esan dezakezue beste hitz bat, bai, ba, igual errezagoa, bai? Adibidez, ba, hemen igela dago. Berriro esango dute? Ze hitz esan dut, eta zuk gerturatu egin dezakezu behatzarekin laguntzeko, zaila egiten bazaie ahoa jarri aldituzue, eta irakurri, igel esango dute. Zuk hitza buka horretik norbaitek beti esango du, bai? Orduan hor zaudeia entrenamendu oso potente bat egiten. Zaila da, baina entrenamendu honek emango diek kriston oinarria gero LH-erako. Orduan, bai, bergogoratzen dugu, egiten duguna da lehengo identifikatu miluren lehengo soinua, bale? Gero, aber, guk esate ditugu soinuak dauden edo ez, dago, dago, milu hitzean, bale, bai ez, eta gero ja egiten duguna da, ja, artikulemen laguntzarekin, jarriko ditugu miluren artikulemak, eta zenbatuko dugu zenbat soinu, banan esango ditugu pare bat aldiz, eta gero bi edo hiru hitz fonemak esango ditugu, eta beraiek lotu egin behar dute. Hori da, bale? 5 minutu, 6 hitz batekin, kasu honetan miluren hitzakin, ja egin dugu lanketa gaurkoa. Eta bukatzeko, laurtekin bezala, altxatuko gara, eta gaur miluren lehengo soinu da, bai. Bueno, saiatu behar gara, aber topatzen dituzten hitzak topatzen dituzuen. Orduan, hasiko dira gelatik mugitzen, orain bai, eta nik esango ditut hitzak, edo zuek, kasu honetan, eta soinua dutenak, baldin badaukate, lurrean eseriko dira, bai? Adibidez, hasiko naiz, sagu, robot, mamua, mamua daukamu, bai? Orduan, eseringo dira, edo salto, edo etzan, bai? Saiatuko gara, hasieran kinestemekin, eta azkeneko 3-4 hitzak, egin dezakegu, kinestema gabe, bai? Nik kasu honetan igual oraindik ez nintzatek tapatuko, ze ja fonemikoa nahiko komplikatua da, orduan kinestemekin, eta gero ja bakarrik ahoz.
Eta, bueno, bukatzen dutenean, ba, ja, pixkat aktibatu dira, ja, patirako prest daude. Bale, orduan errefikatzen dut, bale, 5 urtekin, kontzientzia lexikoa, bai, hiztegiaren barruan landuko dugu, hitz bat aukeratuko dugu, hiztegi bezala, hitz hori izendatu, deskribitu egingo dugu, eta esaldi batzuk egingo ditugu hitz horrekin, hor kontzientzia lexikoa ba, pare bat esaldi txalotuko dugu, goran, eta gero ja kontzientzia fonemikoa. Tokatzen zegoen fonemarekin hitz bat aukeratuko dugu, eta horre egingo ditugu 4 pausoak. Goratzen dituzu, ezta? Lehenengo, zein da lehenengo soinua, bai? Soinua da, bai? Milu. Hitz hortan ze soinu daude, badago hau, ez dago soinu hau, bai, ez, identifikazioa. Bigarrena ja segmentazioa, bai, erabiliko dugu olako zerbait, ikuslaguntzarekin eta artikulenekin, milu zenbat soinu dituen, zenbatuko dugu eta aipatuko ditugu, pare bat aldiz ingo dugu buelta. Hirugarrena, guk emango ditugu soinu batzuk eta beraiek hitza topatu behar dute, bai, artikulenekin lagundu gara, edo hauz, nahi duguna, eta laugarrena, bazutik egingo dugun, entzumen bereizketa hori, bai, ba, aber duten soinuak. Horrela, ba, urrengo egunean, tokatzen bada, ba, eserekin. Urrengoan tokatzen bada, ba, soinuarekin, bai. Eta hemen, bueno, astu zaite esatela urtekin ere, nik artikulemak erabiliko nituzke, bai, kontzientzia silabikorako eta fonemikorako laguntza bezala. Eta hasieran, aipatzen ditudan gauzak gogoratzeko, nik aurkatzei zuen nik horrela dauket jarrita. Eskema txiki bat egin dut, plastifikatu dut, eta ondoan eukitzen dut. Ni ere, hau, orain praktikatzen nabil, eta hasieran pauso guztia goratzea zaila da. Orduan, hiztegirako 3 pausoak. Bai, izendatu, deskribatu eta esaldia kontzientzia lexikoarekin. Eta 4 urtekin kontzientzia silabikoa, ba, hemen egin behar dugu, lehenengo identifikatu, segmentatu, integratu eta gero bereiztu. Ba, fonemikoan berdin. Aurkatzei zuet eskema txiki bat egitea, eta zuen ondoan eukitzea. Eta 6., 7., 8. saioan ja nahi gabe ingo duzu. Baina hasieran ez hasteko, bai, hori da pixkan ere proposamena. Bueno, espero dut gustatzea eta bestela lasai. Venga, muxu bat.